A ber, entzuten da, ez da oin hor komunian? Ja, bombiari emoitzazue? Bombiari emoitzazue? Bai, bale, ederto ba. Bueno, kaixo eta ongietorri guztioi batzarra honetara etortzeagatik. Alkatia ezin izan dau hemen izan, azken momentuan konpromiso bat urten jako, eta, bueno, ez da asko sentitzen duela, eta, bueno, zuen ulermena espero duela. Ni Alberto Albistegi naiz, lehenengo alkate ordea eta aurrak da ingurumen batzordeko presidentia. Nirekin batera, nire eskerrian, Ana Telleria, Mertxe Garate, Isabel Fernández eta Arantxa Mata zinegotxixak bertaratu gara. Bilera honen helburua da Eskola Agenda 2030aren baitan udalerriko ikastetxeak egin duzuen ekimenaren berri izatia. Urtero moruan, eskolako 2030 agenda arazo ekosozial baten inguruan garatzen da. Arazo hori globala eta tokikoa da. Azken bi ikasturteetan energia irisgarri eta eskutzagarriaren inguruan jardun gara elkarlanian. Energiari esker, hainbat gailu eta makina erabili ditzakegu. Ibilgailuak, berogailuak, argisak, gailu elektrikoak. Dena den, gizartia garatzen doan heinean, gero eta energia kantitate gehiago kontsumitzen da. Hori dela eta, energia kontsumo efizientia eta jatorri jasangarriak bultzatzeak ezinbestekoa da. Hala, kutsadura eta gastu ekonomikoa murriztuko ditugu. Halako auzietan, herritarrek erabakietan parte hartzea funtsezkoa dela uste dugu, nola ez, baitza herriko txikienek ere. Hori dela eta, gaur hemen bildu gara denok Eibarko udalerria jasangarriagoa egiteko asmoz. Aurreko ikasturtean herriaren diagnostikoa egin zenuten eta hainbat proposamen helarazi zeniguten. Gaurko bileraren helburua hartutako konpromiso ez berri ematea ez ezik, zuek egindako lanaren berri izatea da. Beraz, gehiago luzatu gabe, az gaitezen gaurko saioarekin. Eta beste barik, hitza emoten diet ingurumen saieko teknikarizari Egoitz Iradier, Egoitz zuria da hitza. Kaixo, egunon. Bueno, ikuste ditut aurpegi batzuk ezagunak, egon garela bilera batzuetan eta lanean, beste batzuk ez. Bueno, lehenik eta behin ongi etorriak, ikuste dut ere hor batzuk basabiltzatela peto berdeekin eta gero lapurtuko dizuet bat, bale? Nik ez daukat eta nahi dut horrelako bat ere. Bueno, Albertok esan duen moduan, bueno, emate dizuegu ongi etorria, pleno txiki hontara, ez dakite aurreko urtean zuetako batzukia da parte hartutakoak zareten, edo denak berriak zareten, baina, bueno, nik pixkat egingo dut pasaden urteko eskari horietatik, edo pixkat tiratuko dut, ez? Landu hasi ginen lantzen energiaren kontua, eta zuekin batera, edo zuek proposamen batzuk egin zenizkiguten, udalari, orduan egingo dugu errepaso txiki bat ikusteko, bueno, zuek eskatutako hortatik, ze gauza bete diren, ze gauzatan lanean jarraitzen dugun, eta bueno, zeinetan ere ez dugun igual egin beharko genuken beste egin, eta orduan, bueno, zuek ere badaukazue guri belarritatik tiratzea, eta horre esatea ez dugula guztiz bete. Gogoratuko zarete, printzipioz eskatzen zenutela, etxe bizitzetan energia plakak jartzea, bale? Hau badakizue kontu zaila dela, ze azkenean, bueno, Eibarre baiara batean dago sartuta, argia, bueno, heltzen den tokira orduan. Etxe bizitzetan ez, baina martxan jarri dugu, edo abian daukaguia da, komunitate energetiko bat, plaka fotovoltaikoak hainbat eraikinetan jarri ditugu, etxe partikularretan erabilializateko argindar orduan. Ez da zehazki eskatzen zenutena, baina tarteko zerbait bada. Orduan, bueno, zuek esango diguzea horrekin balio duen edo ez hori gero kontatuko diguzue. Bigarrenik, eguzki plakei esker funtzionatzen duten, argiteria nahi zenuten eskoletan jarri, zuetatik egongo dira batzuk hemen Amaina eskolakoak eta Arrateko Andra Mari eskolakoak zaretenak, ezta? Altxa eskua, ber, zenbat zaudeten hortikan? Bale. Ikusiko zenuten, zuen eskolan jarri direla eguzki plaka batzuk obretan ibili zirela eta
Badakizue horiek zertarako diren edo bai, energia aurrezteko eta horiek erabiliko ditugu komunitate energetikoan, bai, orduan, hor sortzen den energia eibartarrek erabili ahal izango dute, orduan, ez da, teiatuan jarri, baina aukera hori egongo da, bai. Eraikin publikoetan argiteria sentsoreak jarri. Bai. Fijatu bazarete, komunean egon zaretenak, sartu zaretenean argia piztu duzu zuek edo bakarrik piztu da. Bakarrik. Esarete fijatu. Bueno, bagero fijatu, eta hor bakarrik pizten da argia, sentsoreak jarri ditugu hainbat tokitan, beste batzutan falta da, baina bueno, hortan gabiltza ere lanean. Eraikin publikoetan etiketa energetikoa, hori ere ez dakit fijatu zareten. Eraikinetan sartzean horrela kolore, berdea, gorria eta laranja duen etiketa bat ikusi duzue. Batzutan horrelakoak etxean frigorifikoan, telebistan eta egoten dira. Ba, bueno, horiek ere eraikinetan bagabiltza jartzen. Ikusteko zein den energia kontsumoa eraikin bakoitzean eta orduan nola hobetu dezakegun hortan, bai. Eta beste azken 3 proposamen egin zenituzten, bata zela garraio publiko gehiago jarri eta erabilera erraztea, hortan lanean gabiltza, plan bat diseinatuko dugu 16 hilabete iraungo dituena, hau da, urte terdi, kasi, eta behin plan hori eginda ikusiko da zeintzuk diren Eibarrek dituen beharrak, eta horren arabera, ikusiko da, autobuse gehiago behar den, bizikleta zerbitzua hobetu behar den, edo, bidegorrien kontua eta, ez dakit, zuetako norbaitek erabiltzen du bizikletara eskolara juteko eta? Ez, igual hasi bargara orduan bizikleta erabiltzen, Claro, nahi dugu bidegorria eta nahi ditugu garraio alternatiboa, baina gero bizikleta ez dugu erabiltzen. Aldapara asko, igoitz. Aldapa asko, muskulo gehiago egiteko. Oinez ere bai, oinez ere oso ondo. Kotxea hartu beharrean, oinez edo bizikleta, bale? Eta eskua altxatu ez duzuenak nola juten zarete eskolara? Autobusez, iturburukoak izango zarete? Bale. Kotxez, patinetes, bizikletas, norbait? Ez du inor galtxatzen eskua, Fijo norbait badagoela hortikan. 6. proposamena zen, energia kontsumoa murrizteko berogailu eta aire girotuaren, balioa, proposamena izatea egokia. Hor, kesu zineten, uste dut portalean, liburutegian, bero pasatzen zenutela, ez dakit azken hilabetetan, aldatu den, mantentzen den berdina egoera, ni ez noa liburutegira azken aldian, zuek ez dakit juten zareten edo... Ez doa inor liburutegira. Bai, zu bai, eta zein da egoera. Batzuetan bero gehiagi, orduan horri igual oraindik jarraitu behar dugu lanean, bale. Eta, azken proposamena, zazpigarrena, pixkat kolore desberdinarekin ageri da, eraikin publikoetan energia alferrik ez galtzeko pegatinak jartzea. Hau zuek egindako proposamena da, ez dakit, igual zuek azalduko diguzue hobeto, ez? Pegatinen kontuan, egin dituzuen pegatinak, ez dituzuen egin, nola egin dituzuen, ze proposamen egon diren. Orduan, nik hortik badauzkat gordeta, ez dakit oso ondo non dauzkagun, hortxe dauzkagu. Pegatina batzuk ekarri dituzuek egindakoak, baina nik uste hemen interesgarriena dela, zuek azaltzea, zein izan den, zuek egindako proiektua, ez gurekin elkarlanean, baina, azaltzea zuek, nondik atera dituzuen ideiak, zein izan den prozesua, parte hartzeko ze modu erabili dituzuen, nola adostu duzuen, ez? Pegatina horietara heltzea, orduan, uste dute, igual, onena izango dela, zuen txanda, eta uste dute, etortzen zaretela honuntza, eta hemendikan, edo hortikan hasiko zarete izketan. Hemendikan, lehenengo haitz egiten? Gu, Aslam, Asma eta Mikel gara, eta Amainako ordezkari gisa etorri gara. Gu, DBH 3. mailako Amaia Azpiroz eta June Pagi gara, eta Zitaingo ordezkari gisa etorri gara.
Gu Simon Nano eta Mina Janiogi gara eta Arrateko Andramariko ordezkari gisa etorri gara. Gu Martin eta June gara eta Lasai Isasiko ordezkari gisa etorri gara. Gu 6. mailako Josu Artetxe eta Odile Goenaga gara eta Juan Antonio Mogel ikastolako ordezkari gisa etorri gara. Gu Eki Castro eta Mar Rodríguez gara eta San Andreseko ordezkari gisa etorri gara. Gu Damaris, Akram eta Hafsa gara eta Urkizuko ordezkari gisa etorri gara. Honuntza igotzea tokatzen zaizu ez? Egunon guztioi. Hemen bildu gara Ibarko hezkuntza zentroak udal ordezkariekin batera eskola agenda 2030ean ikasturte honetan egindako lanak aurkezteko asmoz. Aurten energia irisgarria eta ez kutsagarria gaiaren inguruan azterketa lanak egin ondoren. Energia murrizteko helburuz egindako proiektu aurkeztuko dizuegu. Beno lana odorako izango delakoan. Gaurko saioarekin hasiko gara. Eskerrik asko. Aurreko ikasturtean, DBGesak prestatutako materialarekin herriko diagnostikoa osatu genuen, ziklo bakoitzak arlo bat landuz. Eraikin publikoetako energia kontsumoa, herrian kontsumitzen denaren energia iturriak, argiteria eta kontsumo ohiturak. Diagnostiko horretatik abiatuz, eskola guztien artean lehentasun bezala ondorengoa erabaki genuen. Eibarko udal eraikinetan energia aurreztea. Zertan datza proiektua? Eibarko eraikin publikoetan kontsumitzen den energia ikusita, herritarrei energia kontsuma murriztu behar dela esan nahi diegu. Horretarako pegatina batzuk diseinatu ditugu eta udalerriko lan eraikin publikotan jarri ditugu. Udaletxea, portalea, Orbea kiroldegia eta Ipurua kiroldegia. Ikastetxe bakoitzak gailu baten ardura hartu du. Adibidez, gure eskolan argia itzaltzeko pegatinaren diseinua egin dugu. Eraikinetara bizitak antolatu. Ikastetxe bakoitzeko eko-ordezkariek eraikin publiko desberdinak bizitatu dituzte eta bertako arduradunek instalazioak erakutsi dizkiete. Gure eko-ordezkariek bizitatu dute Ipuruako kiroldegia, bertan instalakuntzak ikusi eta ateak, argiak, berogailuak, igogailuak eta pantailak zenbatu genituen. Bertan jarri beharko pegatina kopurua ezagutzeko. Eraikinetara bizitak egin eta bertan ur-txorrotak, dutxak, igogailuak, argiak, inprimagailuak, ateak, leihoak eta berogailuak zenbatu ondoren, hona hemen bakoitzan dagoen gailu kopurua. Ipuruako kiroldegian datu esanguratsuena ateak dira, 54. Udaletxean argiak 225. Orbeako kiroldegian 33 dutxa, portalean 73 pantaila eta 85 ate izan dira, eta guztira atera den datu esanguratsuena argiak dira, 283. Gero ateak 187, ondoren leihoak 120 eta azkenik pantailak 107. Hausnartzeko unea iritsi da. Energiaren kontsumoari begiratuta, gailu gehienak argiteriak eramaten ditu eta gutxien igogailuak. Eraikin publikoetan bulego ugari dagoelarik argiak ezinbestekoak dira. Bestalde, Orbean eta portalean jasotako emaitzak alderatuta, izugarrizko ezberdintasunak antzematen dira, bata kiroldegia delako eta besta kulturetxea. Lehenengoan dutxak daude, bestan berriz hainbat gela, eta ondorioz hainbat ate, pantaila eta inprimagailu.
Pegatina diseinuak. Ikastetxe bakoitzak 4 eraikin horietako leku zehatz batean ipintzeko pegatina diseinatu du. Pegatinaren diseinua puntu hauek kontutan hartu behar izan ditugu. Originala izatea, orain arte ikusik gabekoa. Mezu laburra eta irudi esanguratsua izan behar zuen. Eraginkorra izan behar zen, hau da, mezua ondo transmititzen duena. Denbora iraunkorra izatea, eta azkenik publiko orori zuzendua izatea. Pegatinen diseinuak, antolaketa. San Andres ikastetxeak lehioetan ipintzeko pegatinak diseinatu ditu. 3. zikloko ikasleak parte hartu dute diseinuen. Bakoitzak bere pegatina diseinatu du eta eskolako txoko berdean ikusgai egon dira. Hautaketa prozesuan lehen hezkuntzako ikasle denek parte hartu dute, eta hau izan da bozka gehien lortu duen pegatina. Egileak bonbilla barruan gure planeta irudikatu du. Argien erabilera ondo kudeatzen badugu, mundua zaintzen dugula adieraziz. Egindako lan guzti hau familiekin ere partekatu izan dugu. Zailtasunak. Pegatinen diseinua izan da gehien kostatu izan zaiguna. Hitz gutxiko mezu bat topatu behar genuen eta gero honi zegokion marrazkia egin. Baina azkenean idei asko eta oso onak sortu genituen. Pegatinen diseinua, irudi honetan antolaketa. Irudi honetan gure eskolan aukeratutako pegatina ikusgai duzue. Bonbilla honen bidez, energia aurreztea ezinbestekoa dela, adierazi nuen. Gero, planeta eskaltetzeko planeta bakarra dugu, eta bai guretzat bai etorriko direnentzat. Zaindu beharra dagoelako. Horregaitik, bonbilla barruan lur planeta landare izango balitz zen bezala irudikatu nuen, zailtasunak. Nolako irudia egin nahi nuen izan zen nire zailtasun. Bakarra gero marraztea asko gustatzen zaidanez gustura aritu nintzen. Pegatinen diseinuak, antolaketa. Pegatinak diseinatzeko tutoretza saio bat erabili genuen. Eskolako HH5 gelatik 6. maila arte parte hartu genuen. Pegatinen bilketa egin eta gero ikusgai ipini genituen eskolako pasabide desberdinetan eta bozkaketa egin genuen. 3 finalista izan ziren, eta lehen ikusitakoa izan zen irabazlea. Zailtasunak. Oso gustura egon ginen ekintza hau egiten, eta egia esan da ez genuen inolako zailtasunik izan. Ekintza polita eta erakargarria izan zen. Pegatinen diseinuak, antolaketa. Ikasle bakoitzak pegatina bat diseinatu zuen, eta pegatina mailaka eskolako pasilloan jarri genituen. Ondoren, ikasle bakoitzak 5 gometxa erabiliz bakoitzeko hoberena bozkatu zuen. Horrela, 6 irabazle atera ziren, eta bakoitzeko bat. Patruila berdeak 6 horietatik bat aukeratu zuen. Zailtasunak. Baldintza egokiak betetzen zuen pegatina aukeratzea ez zen erraza izan. Pegatina irabazle batzuk baztertu behar izan genituen. Gure pegatina ateetan joan da, ateak itxita mantentzeko mezuarekin. Diseinuan erdi zabalik dagoen ate bat agertzen da, aurpegi batekin.
Marra urdinek ihes egiten duten beroa adierazten dute. Guk pegatina lehiaketa antolatu genuen. Irabazlea aukeratzeko epaimaikideak Agenda 30ko 3 ordezkari, Agenda 30ko koordinatzaile irakasleak eta plastikako irakaslea elkartu ginen. Irabazleari hobekuntza aldaketa txiki batzuk proposatu genizkion, eta hori aurkeztu genuen. Zailtasun nagusiena lehiaketan parte hartzea handia lortzea izan zen. Hala ere, azkenerako erantzun ona izan genuen. Antolaketa. Gure pegatinan piztutako bonbilla bat eta itzalitako bonbilla bat ikus daitezke. Argia itzali mezuarekin. Koloreak eta kolore ezak oso garrantzitsuak dira mezua adierazteko. Pegatina hau aukeratzeko lehiaketa bat egin genuen. Ikasle bakoitzak bere marrazkia egin zuen eta gela bakoitzetik irudi bat aukeratu zen. Aukeratutako marrazkiak ekordezkariek eta Agenda 30 batzordeko irakasleek aztertu genituen eta irabazlea aukeratu genuen. Zailtasunak. Gustora ibili gara eskolan marrazkiak egiten. Agian zailena irabazlea aukeratzea izan da. Gustuko genituen ere beste irudi batzuk, baina mezua ondo helarazten zuen marrazkia aukeratzea zen gure lana, eta horregaitik hau aukeratu dugu. Gure diseinua, zuhaitzak eta lorea, naturaren garrantzia, energiaren iturria, filamentua, pertsona, besoak zabalik, babesa malurrari, bonbilla, energiaren ikurra, mezua, energia aurreztu egin behar da. Antolaketa, LH 4., 5. eta 6. mailako ikasleen artean lehiaketa eginda, helburua azaldu estean. Zailtasunak, guztientzat ulergarria eta deigarria izatea. Pegatinen diseinuak, antolaketa. Behin jakinda gure ikastolari igokailuak aztertzea egokitu zitzaiola, Agenda 30ko 52 arduradunak bildu genituen. Pegatinak egiteko irizpideak adostu ondoren, igokailuaren erabilera egokia egin dezagun eta beharrezko dutenak bakarrik erabili dezaten, diseinu proposamenak egiteko epea zabaldu genuen. 470 ikasleen diseinua jaso genituen, gelaka muraletan jarriz. Antolaketa. Gero bozketa egin genuen pegatina irabazle aukeratzeko, eta hona hemen gure pegatina irabazlea. Zailtasunak. Hainbeste diseinu izanik, bakarra aukeratzea ikaslei zaila egin zitzaien. Bestalde, txikiei ulertaraztea kostatu egin zitzaigun. Eskaileretatik, horrela bai, igogailuatik, horrela ez. Mosaikoa, behin ikastetxe bakoitzak bere diseinua aukeratu ondoren beste ikastetxeei aukeraztu genizkien. Modu honetan, mosaiko bat eratu genuen. Pegatina guztiak batera ikus daitezen. Gure ekarpenak erabilgarri izango zaizkizuelako. Eskerrik asko denoi etortzeagatik. Bueno, eskerrik asko egin dozuen lanarengatik, entzun dotenez 470 diseinu egin dozuez, usten dut, eta hortik azkenian 7 pegatina erabaki dozuez, eta bueno, benetan udaletxe partetikan zorionak.
hemen dakate zehose irakortzeko irakorriko zuet. Ikusi dugu burubelarri ibili zaretela pegatinen diseinuan eta oso politxea geratu direla. Ziur gaude, baliagarriak izango direla herritarrentzat. Posten gara, proiektuarekiko zuen implikazio maila altua ikusteaz. Eta, benetan, eskerrik asko zuen lanagatik eta ekitaldi honetara etortziagatik. Zoriontzea, pegatinak benetan politak dira, gero ikusiko dituzue diseinuak, guke aipatzeko daukaguna ingurumen saietik, adostu genuen azken bileran gaurko pegatinak egongo zirelaia da eraikin publikoetan jarrita. Zuek zuen lana bete duzuelako, baina gure kasuan ez dugu guztiz bete. Jakingo duzuenez, arazo txiki bat izan genuen, zuek argazki bidez bidali zenizkigutelako pegatinak, eta horrekin ez genuen lortzen kalitatea ondo mantentzea, eta benetan zuen marrazki polit horiek eta diseinu horiek mantentzea. Orduan eskatu genizuen bidaltzeko originala, eta horrekin ibili gara pegatinak diseinatzen eta benetan kalitate hori mantentzen. Orduan gaurko honetan badauzkagu pegatina batzuk hemen, ikusi aldituzu zein izango diren bukaerako diseinuak eta nola geratu diren. Ondo baderitzo duzu ere, amaiketakoa egin baino lehen, igogailuko pegatina adibidez jar dezakegu eta komunean ere pare bat pegatina. Gero udalaren lana izango da, pegatina gehiago inprimatu eta eraikinetan jartzea. Ez dakik gogoratzen zarete, baina geratu ginen jarriko genituela udaletxean bertan, Ipuruako kiroldegian, Orbeako kiroldegian eta Portalean. Orduan, hurrengo hilabeteetan eraikinetara zoaztenean, fijatu ea, jada, zuek diseinatutako pegatina horiek eraikinetan dauden. Orduan beste behin ere, zorionak, eskerrik asko egin duzuen lanagatik, segurazki ere bidean geratu diren beste diseinu batzuk oso politak izango ziren eta oso baliagarriak, baina bate aukeratu behar zenuten ikastetxe bakoitzeko. Orduan, benetan mila esker eta orain hitza zinegotzi emango diet, badituztelako zuentzako galdera batzuk edo orduan, haiekin utziko zaituztet, bai? Naiz, berdin da. Bai, egunon, dan hori. Eta zorionak, dan hori oso lan politxa eta ona induzue. Ni ikusi duten pegatina guztiak, bat gehiago gustau jatana izan da urarena. Zaitxik gehienak energiaren inguruan induzue berba, baina ura munduan oso ez dago ura asko. Eta hemendik aurrera zaindu behar dugu gube bai, zaitxik hemen gertatzen dana, Afrikan bebai daka importantzia eukitzia. Eta nahi nuke jakitzia zelan zaitxik hainbeste pegatina aukeratu oso zaila iruditzen jatan ere bai. Eta zelan boska hori egin dozue denon artean? Zegoen pegatina asko eta diseinu honekin, baina zegoen bi, baina bat zegoen grafiti bat eta kuna gota de agua. Eta hori jartzen zuen roke edo zerbait, eta hori ez da simbolo ura aurrestea. Eta hori izan zen, zen grafitiena, zen boskatuena gehiago. Baina gu ikusi dugu eta esen apropiado gu jartzeko hor. Zergatik zen grafitia eta grafitia da acto de vandalismo. Eta horren bidez aukeratu dugu hor zergatik zen el más apropiado. Osea, grafiti urtanta batetik hartuta dago, ez da? Irudi hori? Bai. Esen duten hartu. Bale. Eta oso egokitua. Bale. Eskerrik asko. Ana Telleria, nahi dozunean.
lehenengo eta behin, nik bebai eskarrek emotia, indako lana gaitxik, pegatina oso politxak indozuez, eta seguro bidian geratu diranetako asko be udalera ikinetan ipintzeko modukoak izango zirala. Nik takat zuendako galdera bat eta proposamen bat, A ber, zelan. Galdera da, zuek abiatuta lau eraikin publikoetatik, Korbea, Portalea, Udaletxia eta Ipurua kirolde gisa, ikusi dut pegatina batzuetan, ipini duzuela mundua, planeta, zuek ikusten dut konsientzia hori badakazuela, energia aurreztuta, planeta zaintzen gabe zauziela, zuek uste duzuek gu nagusiok eraikin horietan sartzen diranak badakagula konsientzia hori, eta honekin piztuko dozuela. A ber, nik uste dut bakoitza bere kontzientzia dakala. Batzuk arduratsuak izango dirala eta horretaz kontzientzia eukiko dutela eta pensatuko dutela, eta gero ongo direla beste batzuk horretaz pasatuko dutela. Ez dutela egingo kasu hori eta nahi duten egingo dutela. Baina pixkat, hobeto da pegatina hor ipinita eukitzea, eser ipinita eukitzea bat, itze agian, ni banoia eraikin batera eta argia pizten badot, agian komun batean, gero igual, joaterakoan ez dut itzaliko, baina igual pegatin ikusten badot itzaliko dut. Pixkat, hori zure buruan hausnarketa hori egiteko eta pentsatzeko. Nik uste dut lehenengo pegatina jarri behar. Nik uste dut lehenengo pegatina jarri behar dela hemen, ze kontatu dugu argiak eta dauz 46. Bakarri gelan. Amaitzeko, nik esan dutzuet, galderatxo bat eta proposamen bat. Oin laster San Juanak etorriko dira, eta zuetako batzuek etarako dozue petua, kamis eta niri iruditzuko jatan politxa izango zala, jaketa hainbeste irudi ederrin dozuen. Jentia konsientziatzen jarraitzu nahi izan eskero, igual, iruan aldozue pegatina, peto horretan, eta San Juanetan ikusteko zuek indako lan eder hori eta konsientziatzen jarratzeko. Nik horre esaten dutzuet. Idea gisa. Amargatu. Arantxa Matari, hitzen mundukotzat. Bueno, lehenik eta behin beste zinegotziek esan duten bezala, zorionak, egindako lanagatik. Badakit ikastetxeetan honek zer suposatzen duen, zenbat denbora, eta benetan ikaragarrizko lan egin duzuela. Zuei entzuten nengoen bitartean, batzuk aipatu duzue mundua, mundua zaindu behar dela. Eta datu bat emango dizuet, mundu bakarra daukagu, eta guk erabiltzen duguna da 2,5-2,6 planetaren beharra daukagu, Orduan, kontzientzia hori ezinbestekoa da, egiten duzuen lan horretan, eta gero zuei entzuten, gauzatxo bat idatzi dut eta irakurrengo dizuet, egin dituzuen pegatinetan, eman dituzuen mezuak kontsumo eta ekoizpen jasangarriei bideratuak dira. Baliabide naturalen kudeaketa jasangarria eta klima aldaketari aurre egiteko premiazko neurriak hartu dituzue. Zorionak egindako lanagatik. Eta bukatzeko, kontziente izan behar gara, ze bai oraingo eta bai etorkizuneko belaunaldien beharrak azetualizateko proposatu dituzue proposamen guzti hauek baina hau guztia bete egin behar da, eta hortan kontzientzia guztiok izan behar dugu. Eskerrik asko egindiko lanagatik, Eibarko hiriak eta guk herritarrok asko eskertzen dugu egin dozuena, eta guztion artean ia Eibar jasangarriago bat lortzen dugun, eta ziur nago lortuko dugula, ze etorkizuna zuek zarete, eta gu zueri jarraitzeko egongo garela. Eta dozein gauza, gu hemen gaudela. Mila esker guztioi.
Onda, Arantxa. Isabel Fernandez, nahi duzunean. Nik uste dut bakoitzak bere etxean egiten duela gutxi gora bera irakatsi diotena, eta nik uste dut orain jasotzen dugun gaiari buruzko hezkuntza dela super garrantzitsua, ze nik uste dut guk hemen gehienok pertsona nagusiagoak, baino hezkuntza hobeagoa daukagula gai honetan, eta nik uste dut horrela jarraitu behar dugula, orduan egia da bakoitzak bere etxean egiten duela alduena, baina horrelako proiektuen bitartez lortzen dugu pizkatxo bat jendea konturatzea arazo bat dela eta zerbait egin behar dugula horren aurrean. Osondo, eta besterik ez dago. Bueno, argi geratu dela energia eta uraren konsumoa zer ikusi dakan munduaren babestearekin, eta horregatik usten dut horri buruz usten dut jala egin duzuen lana, eta ez dakit Egoitz, Manesa, horrek gure teknikarizia diraz, eta lan baliagarria itzen ari zarie, bihar erantzia, guretako, gure zailerako, eta, Banesa gure teknikari nagusia, behitza, zuria da hitza. Ni bakarrik hori eskerrak ematea, aurten egia da Egoitzekin ibili zaretela batez ere, kriston lana egin du berak ere, eta eskertzekoa da, guztion lana, eta, eskerrak emateko, betiko moduan prestatu dugu orain amaiketako bat, espero dugu zuen gustokoa izatea, eta horrela datorren urterako gogotsu berriro bueltatzeko ona, eta jarraitzeko lanean. Besterik gabe, ez baldin badaude galdera gehiago, jaitziko gara. Barkatu. Barkatu, Ni jari nahi pentsatzen janarian, eta falta zaizkigu, erakutsiko ditugu pegatinak. Hori da, esan bezala, hauek dira ereduak, zuek ikusteko zuek egindako lana, zein den pixkat emaitza. Gero guk eraikinetan jarriko ditugu, baina orain igual hauetako batzuk jarri ditzakegu, ez dakit, iruditzen zait, igogailuan edo komunetan edo igual lehenengo pegatina jartzeko aukera badaukagula, orduan ondo baderitzo zue igogailuen pegatina diseinatu duzuenak eta uraren kontsumoarenak, igual jungo gara pegatina hauek jartzera eta gero ja jaitsiko gara amaiketakora, bale? Argiaren pegatina nortzuk diseinatu duzu, Argiarena, hor bonbia bat ikusi dugu. Argia itzaltzarena, bai. Jartzen duena argia itzali. Hori zuena da. Igual hartuko dugu bat eta jarriko dugu hemen bertan, jak esan duzuen bonbia pilo bat dagoela eta 56 kontauta, bale. Orduan, hasiko gara hemendik. Emango dugu lehenengo pausoa. Bai, behin irtetean itzaliko ditugu argiak, bale? Egoitz, amaitxu da.